La Perra Blanco musika taldea errepidean da eta ostiralean Donostiatik igaroko da. Rock and rolla, bluesa eta countrya bezalako generoak uztartzen ditu, musika estilo horiek belaunaldi gazteengana hurbilduz. Aurretik, Big Bog Railroad talde gipuzkoarrak joko du bere bereizgarri den blues folk estiloan. Arte ekoizpena eta arte komunitateko eragileen arteko harremanak sustatzeko ekimena da Uarte Zentroko ekoiztu programa. Aurten aukeratutako lanen artean, Elvira Ongilen Hablar más de 30 minutos con ella eta Ada Garruesen Ya desperté, sé bueno, besos daude. Acid Lovers Rock kolektiboaren dub kueba bat ere garatu da. Musika tresna analogikoen eta digitalen arteko elkarrizketa da, entzute espazioak irekitzeko. Joseba Paolaza eta Asier Ormazak trajea antzezlana taularatuko dute Tolosan. Obra hau hiri handi bateko merkealdietako lehen egunean kokatzen da. Istripu baten ondoren, traje bat erostera joan den negozio gizon batek bere burua istiluaren erdian aurkituko du. Alternation Idoia Tapia artista eszenikoaren konferentzia performatiboak nortasun anitzeko nahasmena aztertzen du. Baina zer da nortasun anitzeko nahasmendua? Ahots efektuek dramaturgia sortzeko dituzten aukerak ikertu ondoren, psikopatologia hau publikoari hurbiltzeko saiakera bat da, jolas eszenikoaren bitartez. Menditur ekimena, Bilbao Mendi Film Festivaleko azken edizioan aurkeztutako film onenen aukeraketa zaindua, hainbat herritan ikusteko aukera da. Gasteizko Arkabian besteak beste, Nagore Ezeiza zuzendariaren Izarren zaunka. Eta Luis Arrietaren Sustraiak Raíces Perdidas dokumentalak proiektatuko dira. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.